Guztioi, da eskerrik asko, gutaz gogoratzeagatik eta aukera hau emateagatik. Euskaliteri eta bebai Eusko Jaurlaritzako politika hizkuntza sailburu ordetzari. Niretzako plazerra izan da horrez erita egotea eta zuen praktika honak entzutea benetan. Eta nik uste dute pentsatu dezuten erramenta honek asko lagunduko gaituela orokorrean. Euskara sustatzen da maitatzen dugun guztioi gero gure erakundeetan eta aurrera egiteko, ez? Eta hau esan da, hor daukazute, Emakundeko argazkia. Beste esperientzekin konparatuta, guretzea oso etxe txikia da, jende gutxi gara, baina hor bebai indargune potenteena dago, langileetan, pertsonetan bertan, ez? Emakunde bere egoitza Gasteizen dauko, eta gaur egun 38 langilek osatzen dute plantilla, ez? Eta, komentatu dizuedan bezalaxe, horiek dira, emakundek euskararen normaltasunan lan egiteko daukan indargunerik garrantzitsuena, pertsona horiek. Zergatik dinot hau, pertsona hauetatik 100% direlako gai euskaraz ulertzeko, eta 89%ak hizkuntza eskakizun betetze maila daukalako, hori alde batetik, ez? Pixka bat aurrera jarraitu baino lehenago, ni beti suposatzen dut Emakunde nahiko ezaguna dela, ze 1988tik sortuta dago, baina, pixka bat komentatuko dizuet, zeintzuk diren gure erronkak edo zertan egiten dugun lan, ez? Eta, esaten dizuedan bezalaxe, pasadan mendekoa gara gube bai, orain berdintasuna, justizia eta gizarte politika sailaren barne gaude, eta zer egiten dugu, berdintasun politikak bultzatu. Baina horretarako, hainbat estrategia martxan jarri behar dira, ze, baloreak aldatu behar ditugu, hori lehen komentatu duzuten bezalaxe, niretzako gauzarik zailena da, baina, horretan dihar dugu. Eta hori egiteko, 38 pertsona horiek arloka banatzen ditugu. Daude bi arlo zeharkako arloak, administrazioa eta aholkularitza juridikoa, eta gero beste 4 arlo, plangintza, ikerketa eta dokumentazioa, lankidetza instituzionala, prestakuntza eta programak, berdintasun eskubideen defentsa eta emakumeen aurkako indarkeria desagerrazteko arloa. Gero komentatuko dugun bezala, ahalegintzen gara bebai plana, euskara plana eta egiten ditugun ekintza guztiak zabaltzen eta jende guztia implikatzen, eta horretarako oso garrantzitsuak dira bebai, egin dugun euskara batzordea, arlo guztietako gutxienez pertsona bat dago bertan sartuta, eta gero zuzendaritza taldea deitzen duguna, eta bertan daude zerbitzu buru guztiak, eta zuzendaria Izaskun Landaida eta ni neu. Eta euskararekin egiten ditugun ekintza guztiak, planak eta dana, beti ere zuzendaritza taldean partekatzen dira, gero etxe guztian, eta zuzendaritzaren oniritzia izan behar du. Ikusten duzuten bezalaxe, gero gizarte sentsibilizaziorako ekintzak egiten ditugu, herri agenteekin bebai erlazio handia dakagu, eta gero gizarte beran dauden beste agenteekin ere lan asko egiten dugu. Horrek ere bai, gero ikusiko dugun bezalaxe, gure harremanak nolabait euskaraz egiteko edo ez egiteko garrantzia dauka, ez? Ahalmenak dauzen, ala ez. Nik Emakunden bakarrik 4 urte daramatzat, eta heldu nintzanean kriston lana zegoen eginda. Ze Emakundek Eusko Jaurlaritzaren 5. plangintzaldian hasi zen bere lehenengo euskara plana bultzatzen. Hor ikusiko dituzue bere momentuan 5. plangintza horrek ezarri zituen helburuak,
eta lehenengo planak danak egin zituen bereganatu zituen, baina Emakundeko Euskara Planaren helburu nagusienak bi izan ziren bere momentuan. Hizkuntza gaitasunean egindako aurrerakada erabileran ere isladatzea, ze komentatu dugun bezalaxe, gobernuan badauz perfilak eta kasu honetan bete beharreko gaitasuna, baina hortik haratago erabilera bultzatu behar zen, eta gero euskara lan hizkuntza izateko bideari ekitea. Orduan ja, 2014tik horretan ari gara. Eta, hemen komentatu diren estrategia batzuk egin ziren, da beste batzuk adibidez mintza saioak, berba laguna, eta 2017an eusle metodologiarekin hasi ginen bai, uste dute komentatu dezutela, zuek bai erabili dezutela, eta ordutik hona urte oro erabili dugu eusle metodologia hori bai. Gero, gobernuko 6. plangintzaldian, Euskararen plan estrategikoa gauzatu gendun, eta horre helburu nagusienak izan ziren erabileran eragiten jarraitzea, Euskara lan hizkuntza izan dadin atzera bueltarik gabeko urratsak ematea, eta arduradunak erabilera planen kudeaketan inplikatzen jarraitzea eta erakunde osoa planean inplikatzea. Da, horretarako zenbait gidalerro edo zenbait ekintza jarri ditugu martxan, bata borondaterik haratago esaten duguna, ez? Eta da, pixkat komentatu dana, langileak prest egon behar direla euskaraz lan egiteko. Ez da egin, gu komentzatzen dugu administrazioan sartzeko eta hautaketan eta perfil bat izateagatik puntu gehiago dituzu, aukera gehiago dituzu, baina hori borondatetik haratago joan behar da, lana euskaraz egin behar dugu. Orduan, gertatzen zaiguna nola langile guztiek gaitasun handia dute eta erakundearen tamaina txikia danez ere bai, asko ahalbidetzen digu bidea. Lehen komentatu dizuen eusle metodologia ere bai guretzat izan zen, erraztu zigun asko egonkortasuna eta ahozko erabilera gorantz egitea. 38 pertsonetatik 26 lagunek parte hartzen dute eusle metodologia horretan, 6 taldetan bananduta, eta 2 edo 3 aldiz egiten dugu neurketa, mintzagramaren bitartez, eta neurketa horiek beti ere etxe osora zabaltzen ditugu. Hau komentatuta aprobetxatuz, guretzako oso garrantzitsua da, bai plana, helburuak, ditugun zailtasunak ere bai, guztion artean partekatzea. Orduan, normalean egiten duguna da, urte hasieran, bai Nagore dala Emakundeko teknikaria bultzatzen duena euskera eta talde motorrak egiten du lehenengo plangintza, eta gero plangintza hori zuzendaritza taldean partekatzen da, eta gero egiten dugu saio bat jende guztiarekin, komentatzeko zeintzuk diran aurten helburuak eta bar. Eta oso gauza garrantzitsua bai gero arloka egiten ditugu zenbait bilera, plan horiek partekatzeko eta dauden edo egon daitezken arazoak edo gainditzeko proposamenak eginez. Gero, hizkuntza ohiturak eta, ez da egiten besterako, orain momentuan, ahalegintzen ari gara, itzulpenen eskaerak jeisten. Hau da, dokumentuak eta e-mailak eta egiten ditugun hainbat gauza euskeraz sortzen. Gero zeago komentatuko dizuet, ze hortik doa gaur azaldu nahi dizuedan praktika ona, baina, erabilera nahiko egonkortasuna eta lortu duenez, pasatzen ari garaia beste idatzizko testuak euskeraz sortzeari. Gero, gure hizkuntza irizpide propioak egin genituen ere bai,
eta harrera protokoloan bai badaukagu oso barneratuta euskararen normalizazioa. Normalean, teknikariak etortzen baldin badira, pertsona berriak teknikariak baldira, beti ere hirugarren hizkuntza eskakizuna baieztatuta izan behar dutenez, gure harrera protokoloaren parte sendo bat, dedikatzen dugu euskararen normalizazioa jakitera ematen, beti ere euskaraz egiten dira lehenengo harrera horiek, eta barrez. Hor ikusiko dezute, lehen komentatu dezuten, zein garrantzitsua dan euskararen normalizazio plangintza ez izatea plan aparte bat, ez? Eta Emakunden hori oso argi dakagu. Emakundek dauka plan estrategiko orokor bat, eta bertan daude sartun da aurrerabide plangintza, gure berdintasun plangintza, eta nola ez euskara normalizazio plangintza. Euskara transversala dan bezalaxe, gero egiten dugun ekintza guztietan eta presente izan behar dugu. Orduan, bai gure prozesu mapetan, noski ebaluaketetan, kontratazioan, beti ere hor egonda, plan estrategikoaren parte nagusia izan da, gero horrek egiten du euskara leku guztietan isladatzeako aukera hori, ez? Hemen bekarri dizkitzuet, horrela gure planetik ataratako zenbait zati konkretu ikusi ditzazuten, hizkuntza irizpideak adibidez, banandu ditugu zerbitzu hizkuntza eta lan hizkuntza artean. Eta adibidez, zerbitzu hizkuntzan, lehen komentatu duzuten bezala oso garrantzitsua da erakundearen irudia nola tratatzen dugun, eta nola ez herritarrekiko harremana. Eta gero, lan hizkuntzari dagokionez, barne komunikazioa eta lan tresnak, pertsonen kudeaketa, kanpo harremanak eta kudeaketa sistema. Eta hor beste aldean ikusiko dezute, horietatik hartu ditut gutxi batzuk, gaur egun gure gidaliburuan dauzen bezala ikusi ditzazuten, eta komentatu dudan bezala, pertsonen kudeaketan, harrera protokoloan, beti ere lehen hitza euskeraz egingo zaio, dokumentazioa gutxienez euskeraz emango zaio, eta hori dana, nolabait prozedura baten barne daukagu idatzita eta horrela egiten dugu. Euskarazko trebakuntzan, ahalegintzen gara bai, langileei behar dutena edo etengabe hobetzeko erramientak eskura jartzen. Eta horretarako, hainbat ekintza desberdina egiten dira, eta adibidez konkretuki, harretan dauzen 3 pertsonak, gobernuan dauzen perfilak kontutan izan da, daukate bigarren perfil hori, ez? Igual ez dute hainbeste jakinduria, orduan hauekin egiten dira saio bereziak harreta hori hobetzeko. Eta gero oso importantea zen gai horri buruz, kudeaketa sistemari buruz, Emakunden hizkuntza politika arlo estrategiko bat izango da, eta horrela jasotzen dugu prozesu mapan eta gainontzeko plangintzetan. Komentatu dugun bezala, baliabide guztiak jartzen ditugu langileen eskura, eta gero bai kontratazio plegutan hizkuntza irizpideak txertatzen ditugu eta betetzen direla ziurtatzen dugu. Azken finean, nik uste dut hor bai administrazio publikoak badaukagula euskara suspertzeko modu oso eraginkorra, kontratazio pila egiten dira, eta hor bai aurrera egin dezakegu oso modu garrantzitsu baten. Eta azkenean, Emakunderen zuzendaritza lidergoa erakutsi izan da urtetan, eta nik uste dut hori bai oso garrantzitsua dela. Orduan, praktika ona konkretua komentatzeko, esan dizuedan bezala, printzipioz urtearen poderioz, Emakundek
euskera erabiltzen du, emakundeen langileak euskera erabiltzen dute bere ohiko komunikazioan eta barrez, baina hor bagenukan urratz bat aurrera egiteko eta zan lan hizkuntza egitea, ez? Orduan, 2018an ikusi gendun aukera potentea edo aldaketak egiteko, eta gehien baten zen euskara gaitasun handia zegoelako, ulermena ziurtatuta zegoelako, esan dizudan bezala, ahozko erabilera sustatzeko eusle metodologia horrek asko lagundu egin zigun, baina aukera ikusi gendun itzultzaile neuronala etorri zanean, ez? Askotan lan dokumentuak edo adibidez edo e-mailak euskaraz ez egiteko aitzakia zen nolabait gutxi batzuk ez zutela ulertzen, ez? Eta orduan itzultzaile neuronala hori martxan jarri zanean, ikusi gendun aukera pixka bat aurrera egiteko. Eta orduan, pixkat, praktika ona zertan gauzatu dugu, gaitasunaren arabera, bai dokumentu laburrak edo gaitasun gehiago dutenei dokumentu luzeaz, euskaraz sortzea eskatu diegu. Eta, baliatzen gara pixka bat itzultzaile neuronalarekin hori nolabait gainbegiratzeko, eta gero Jaurlaritzak badauka idazlagun deitzen den zerbitzu bat, ze hor, euskaraz bidaltzen baldin badozu, nolabaiteko begirada bat ematen diote eta zuzendu egiten dute. Orduan, prozedura honekin, bai gaitasuna duten, zen hainbeste gaitasuna ez duten pertsonek, euskaraz sortu dezakete. Zelan egin gendun prozedura bera? Lehenengo zirriborro bat idatzi zen, Euskara batzorde edo taldetxo horretan partekatu zen, da gero zuzendaritzarekin bebai, bertan onartu gendun, eta gero zerbitzu langile guztiekin, bilerak egin ziren prozedura jakitera emateko, eta ikustak abertzen nolako zailtasunak edo zen nolako resistentziak ikusten genituen, eta gero hoiei erantzuna emateko, ez? Eta, behar bada urratzikia iruditu daiteke, baina dokumentu laburretatik hasita, nik uste dut pixkanaka gure helburua izango dela, azkenean ez bidaltzea isra edo itzultzera edo nolako dokumentuak eta danak barnean egitea, ez? Bukatzeko, bai esan nahi nuke, hogeian, urrezko bikain zigurtagiria lortu genuela, eta nik uste dut ni asko postu nintzen horrek langileen esfortzua eta nolabait horren aitorpena izan zelako, eta gero bebai jarraitzeko pizgarri potentea izan zelako, ez? Baina bertan bebai baditugu hobetzeko proposamen batzuk eta horiekin jarraituko dugu. Bukatzeko, emaitzak eta erronkak, hori, emaitzak idatzi laburrak euskaraz idaztea modu naturalean, hori gustatuko litzaiguke lortzea. Idatzi laburrak gero eta gehiago idazten dira euskeraz, gaur egun 70%, eta gero oso garrantzitsua da bebai langile berriak prozeduran sartzea, eta, komentatzen genuen gaitasun justua dutenen kasuan, baditugu erramientak gaitasun justu hori edo resistentzia hori gainditzeko. Eta aurrera begira, urratsak egiten segituko dugu, langile berrien segimendua egingo dugu bebai, eta neurketak sistematikoki egiten ditugu, mintzagramak edo e-mailen neurketak, tipo desberdinak, eta beti ere horiek, komentatu dizuedan bileretan eta,
jendeari bueltatzen dizkiogu. Normalean aprobetxatzen dugu, abenduan dagoen Euskararen egun aste horretan, egiten dugu ebaluazioa bueltatzeko bilera, eta aprobetxatzen dugu bebai gauza kulturalen bat edo hitzeko, eta azken finean gaia suspertzeko. Eta eskerrik asko benetan, zuen arretagatik.